azkenengo atala. Aurreko bietan bat irabazi eta bat galdu egin duzue. Oraingoan dena jokatuko duzue. Guazen azken atalera. Txanda azkarra horra zuen izkiak eta denbora. Aletra zaratuzte zapatuan jai esparrua zabaltzarekin bat, zeri ere ematen zaio hasiera. Itzapaza! Geroko, errez gaztererazko definizioa aratuzte zapatuaren zen ofiziala, sábado... Regular! Bai, aizkia, zeintzuk dira ez gudek, ez izurritek, ez diktadurek ere Bilbon gelditu ezin izan dituzten jai herrikoiak? Aratuzteak! Bai, teizkia zaratuztetako gozoki tipikoa? Torrada! Bai, uz, farolin eta zaranbolaz atxilotuak diren eraikinaren izena da... Udaletzea. Bai, ez Bilboko aratuztei emaiera ematen dien ekitaldia... Sardina erreketa. Bai, ez gargantu ez ezik egitarau barruko beste jarduera bat umeentzako... Txikientzako tailerrak. Bai, ez aratuztetako ekitaldi nagusetako bat farolin eta zaranbolaz protagonista dituena... Epaiketan madarikatua. Bai, az, gaztelerazko beste berba bat, edari aparduna bere kortxeo kentzeak jaiaren erritmoa ezartzen du. Haua de Bilbao. Bai, eta txanda honetako azken galdera, kas, Bilboko aratuzteak sardinaren erreketarekin amaitzen dira, baina zein da ospakizunak abian jartzen dituen ekimena? Kopla txikiak! Bai, ia ba, gelditu erlojua. Baten faltan erlojuan 10 segundu, hasierara bueltagoaz. Prest? Prest. Aizkia, zaratuzte zapatuan esparrua zabaltzearekin bat, zeri ere ematen zaio hasiera? Atzera kontua! Bikain! Zoro saltzero pare honek azkenean hitza osotzea lortu du. Frogak gainditu duzue, zorionak bikote! Tira, Ane eta Galder, libreak zarete. Zeo zer esan nahi duzuen? Ah, bueno. Ba, igual bai, ezta? Bai. Aurtengo farolin da zarambolasi, lekukoa pasatiko diegu. Balor eta Jon... Biba zuek! Apa. Ah, eta besteak. Animatu eta parte hartu Bilboko aratuzteetan. Mozorroak armairutik atera eta zatozte kalera. Euraldi txarra, izurritea, gerrate guztien gainetik... Gora Bilboko aratuzteak!